Kaixo lagunok, gaurko bideoan esperientzia pertsonal bati buruz hitz egingo dizuet. Badakizuenez, bideojokoak eta bideojokoen mundua asko gustatzen zaizkit. 14 urtekin Fortnitera jolasten hasi nintzen. Baina denborarekin gero eta gehiago jokatzen hasi nintzen eta azkenean arazo bat bihurtu zen. Egun batean nire aitaren txartela hartu nuela. Dirua gastatzen hasi nintzen Fortnitean eta 500 euro gastatu nituen azkenean. Eta nire gurasoak konturatzean izugarrizko bronka bota hasi daten. Esperientzia honekin esan nahi dizuet bideojokoak menpekotasun asko sortzen dutela eta ardurarekin jokatu behar duzuela. Eta hau izan da guztia eta hurrengo bideoan ikusiko gara. Agur!